Bideo honen helburuak dira jabetza intelektuala zer den ezagutzea, kontzeptu nagusienak ezagutzea eta zuk garatzen dituzun materialen gaineko egile eskubideak ezagutzea. Jabetza intelektuala giza adimenaren sorkuntza orori lotutako jabetza eskubidea da. Nazioartean, jabetza intelektual kontzeptua zabala da eta arte, literatura eta zientzia lanei lotutako egilearen eskubideak zein asmakuntzak, industria ereduak, patenteak, markak eta abar babesten dituen industria jabetza biltzen ditu. Espainiako legegintza esparruan berriz, jabetza intelektualaren legeak egile eskubideak baino ez ditu aipatzen, eta industria jabetza beste araudi espezifiko baten bidez dago araututa. Beraz, gure ingurunean jabetza intelektual eta egile eskubide terminoak bereizten ez direla esan daiteke. Estatuko legeriak dioenez, literatura, arte edo zientzia lan baten jabetza intelektuala egileari dagokio, hark sortu duelako besterik gabe. Horrek esan nahi du, obren babesa automatikoa dela, eta ez dela beharrezkoa haien erregistro formala egiletza aintzatetsia eta errespetatua izateko. Ondoren, egile eskubideak aztertuko ditugu. Sortzaileek beren obren gainean dituzten eskubideak dira, eta ustiatzeko erabateko ahalmena eta esklusibotasuna ematen diete sortzaileei. Egileek beren obren gainean dituzten eskubideen artean bi eskubide mota bereizi behar dira, eskubide moralak eta eskubide ekonomikoak. Eskubide moralak pertsonalak dira, eta garrantzitsuenen artean honako hauek azpimarra daitezke: egiletza aintzatetsia izateko eskubidea, obraren osotasunarekiko errespetua eskatzeko eskubidea eta obra zabaltzeko eskubidea. Eskubide horiek egilearen identitatea eta ospea babesten dutela esan dezakegu. Uko egin ezinezkoak eta ezin besterenduzkoak dira, eta batzuk gainera mugagabeak dira denboran, hala nola obren egiletza eta osotasuna aintzatetsia izateko eskubidea. Eskubide ekonomikoei ustiapen eskubide deitzen zaie, eta zehazki obren erreprodukzioari, banaketari, komunikazio publikoari eta eraldaketari lotutako eskubideak dira. Halaber, obren kopia pribatuak egiten direnean, ordainsari bat jasotzeko eskubidea hartzen da barnean. Eskubide horiek mugatuak dira denboran, eta iraupena herrialde bakoitzeko legegintza esparruaren araberakoa da. Espainian egilearen bizitza osoan diraute, eta egilea hiltzen denean, oinordekoi dagozkie beste 70 urtean. Ustiapen eskubideak gainera transferigarriak dira, hau da, egileak saldu, laga edo hirugarrenarekin parteka ditzake, interes ekonomikoarekin edo gabe. Beraz, ustiapen eskubideen titulartasuna ez da beti egilearena, hark hirugarren pertsona edo erakunde bati, editore edo bildumari bati adibidez, laga edo saldu baitio behar bada. Zer esan nahi dute erreprodukzio, banaketa, komunikazio publiko eta eraldaketa terminoek? Erreprodukzioaz ari garenean, obra bat haren komunikazioa ahalbidetuko duen komunikabide batean finkatzeaz eta obra horren kopiak lortzeaz ari gara. Adibidez, liburu bat editatzea, fotokopiatzea, digitalizatzea eta inprimatzea, obra bat ordenagailu batean, disko gogorrean edo kanpoko memoria batean gordetzea, obra bat euskarri batetik bestera eramatea, adibidez CD batetik DVD batera edo DVD batetik beste DVD batera, erreprodukzio jarduerak dira. Banaketa, berriz, obra baten jatorrizkoa edo kopia jendearentzat eskuragarri jartzean datza, saltzearen, alokatzearen, mailegatzearen edo beste edozein moduren bidez. Komunikazio publikoa obra bat jendaurrean agertzea da, baina aldez aurretik obra horren alerik banatu gabe, mintzaldi baten edo irekitze hitzaldi baten kasua izango litzateke. Irakasleak ikastetxe barruan film bat proiektatzea, musika entzunaldi bat egitea eta antzerki lan bat antzeztea ere komunikazio publikoa da. Eta era berean, komunikazio publikoa da erabiltzaileek ikastetxeetako ekipamenduak erabiliz egile eskubideekin babestuta dauden eta ikastetxeko bildumetakoak diren obrak bakarka entzutea edo ikustea. Komunikazio publikoko jarduera horietako edozein egiteko, obraren egilearen baimena beharko da, edota legeak hezkuntza eremurako aurreikusitako muga edo salbuespenen bati heldu beharko zaio. Eraldaketa kontzeptua zabala da,
eta obra batek duen eta jatorrizkoaren ondoriozko obra berri bat moldaketak eta itzulpenak barne sortzen duen aldaketa orori dagokio. Laburbilduz, egileek beren obren gainean dituzten eskubideak, moralak naiz ekonomikoak babesteaz gain, jendeak obrak erabiltzeko baldintzak arautzen ditu legeriak. Praktikan, horrek esan nahi du, egile eskubideak indarrean dituen edozein obra erabiltzeko egilearen edo eskubideen titularren esanbidezko baimena behar dela. Askotan, konpentsazio ekonomiko bat edo ordainketa bat egin behar da obraren erreprodukzio, banaketa, komunikazio publiko edo eraldaketagatik. Kontuan izan behar da, jabetza intelektualaren egungo legeak hainbat muga jartzen dizkiela egile eskubidei, guztion onura berma dadin eta hezkuntza izaerarako eta jakintza zabaltzeko jarduerak bultza daitezen. Horrek esan nahi du, legeak salbuespen batzuk hartzen dituela kontuan. Kasu horietan ez da beharrezkoa egilearen esanbidezko baimena, edo eta ez da konpentsazio ekonomikorik eman behar. Dena den, gai hori beste modulu batean azalduta dago. Estatuko legegintza esparruan eta oro har egile bat hil eta 70 urte igaro ondoren, haren obra jabari publikokoa da. Horrek esan nahi du, edonork kopiatu, banatu, moldatu, interpretatu edo erakuts dezakela jendaurrean, doan eta egilearen oinordekoen esanbidezko baimenik gabe. Hala ere, beti errespetatu behar dira egiletza aintzatetsia izateko eskubidea eta obraren osotasunari eusteko eskubidea. Orduan, zein da egile eskubideen xedea? Egile eskubideek obra mota asko eta asko babesten dituzte, zientzia, literatura eta artearen arloko jatorrizko obrak, horietan oinarritutako obrak, hala nola itzulpenak, moldaketak eta laburpenak, eta abar. Pentsa ezazu zure eskoletarako sortzen dituzu materialetan, aurkezpenak, apunteak, unitate didaktikoak eta abar, edota zure irakaskuntza jardueraren inguruan sortzen dituzunetan, liburuak, artikuluak, blogak eta bestelako edukiak, online, paperean, ikusentzunezkoak, guztiak daude egile eskubideekin babestuta. Eta nola babesten dira zure obrak? Gogoan izan, sortzaile izate hutsagatik zure obren gaineko eskubide batzuk dituzula, eta ez dela egintza formalik egin behar eskubide horiek bermatzeko. Zure egiletza jasota uzteko era simple bat obra sinatzea da, besterik gabe. Dena dela, zure obra esanbidez babestu nahi baduzu, eta horretarako administrazio edo lege mekanismoak erabili nahi badituzu, hainbat aukera dituzu. Adibidez, jabetza intelektualaren erregistroan erregistra dezakezu, edota zure obraren egiletzaren fede emango duen notario baten aurrean gordailu dezakezu. Zure obrak lege gordailua badu, lege gordailuaren zenbakia erabil dezakezu, zure egiletza ofizialki aintzatesteko mekanismo gisa. Baina ze gertatzen da egileak ez dituenean jabetza intelektualaren legearen araberako eskubide guztiak gauzatu nahi? Adibidez, demagun, egile batek bere lana interneten zabaldu nahi duela eta edonork doan eta bere baimenik gabe erabil dezakela erabakitzen duela, edo bere lana kopiatzeko, egokitzeko edo itzultzeko aukera eskaini nahi duela. Horrelakoetarako, egileek ustiatze eskubideak modu errazean kudea ditzaten lizentzia batzuk sortu dira, copyleft lizentziak, eskubide batzuek erreserbatuta ideiarekin lotuta daudenak. Jabetza intelektualari eta egile eskubidei buruz eman dizugun informazioa zabaldu nahi baduzu, honako helbide hauek bisitatzea proposatzen dizugu. Kultura Ministerioaren jabetza intelektualari buruzko webgunea eta unibertsitateetako liburutegien sarearen jabetza intelektualari buruzko webgunea. Laburtuz, jabetza intelektuala giza adimenaren sorkuntza orori lotutako jabetza eskubidea da. Obren babesa automatikoa da, eta ez da beharrezkoa haien erregistro formala egiletza aintzatetsia eta errespetatua izateko. Egileek beren obren gainean dituzten eskubideen artean, bi eskubide mota bereizi behar dira, moralak eta ekonomikoak. Obrak erabiltzeko baldintzak arautzen ditu legeriak, baina mugak ere ezartzen dizkie egileei. Egile eskubideek obra mota asko babesten dituzte, zientzia, literatura eta baita zure eskoletarako sortzen dituzun materialak ere. Dena den, gerta liteke egileak, zuk,
jabetza intelektualaren legearen araberako eskubide guztiak gauzatu nahi ez izatea, eta horretarako copyleft lizentziak sortu dira.